Bueno, nik marrazki bizidu bat irudikatu nahi nuen, eta horregatik marrazet odei bat, putz egiten, eta ezeak lore bat zuritzen, bere lore ondarrak botatzen. Honek zer esan nahi du, odeia izango ditzake eragilea, gure kasuan ideia dakana eta ideia hori aurrera eramatea erabakitzen duen pertsona. Haizea izango litzake ekintza bera, hau da, ideia hori edo ideia hori aurrera eramandako ekintzak. Eta loreari gertatzen zaiona izango litzake gure ideia jende talde baten aurrean espresatzen dugunean gertatu litekeena. Hau da, batzuei gure ideia igual ez die liluratuko, eta gure ideia horrek bide oso motza izango du beraientzat, eta bestentzat igual beraiek animatuko ditu, edo gure ideian parte hartzea ere animatuko ditu, eta hori da nahi nuen irudikapena.